Gabon daizuela guztioi, Sara Majarenaz aske geratu da zigorra osorik beteta, guztira 13 urte eta bi hilabete egin ditu espetxean Donostiarrak, eta oihartzunaldiko espetxealdia izan da arena, berak eta alabak jasan duten indarkeria matxista dela eta. Izar aurraren aita bi urteko alaba hiltzen saiatu baitzen. Erasoa gertatu eta hilabete eta erdira, aurrak 3 urte bete zituen eta beraz ezintzen amarekin espetxean egon. Amarengandik banatzeko arriskuaren aurrean, mobilizazio jendetsuak izan ziren Euskal Herrian amak eta alabak elkarrekin egoteko aukera izan zezatela eskatzeko. Espainiako Auzitegi Nazionaleko Jose Luis Castro epaileak bigarren gradua onartu zion orduan Majaren hasi eta Valentziako Picassent espetxetik Madrilgo Harrera pisu batera leku aldatu zuten alabarekin batera. Presoak 3. gradua ere eskatu zion Espainiako justiziari zigorra Donostian bete eta hala alabarekin batera jaioterrian bizi ahal izateko, baina epaileek ukatu egin zioten hori. Beraz, esan da bezala, gaur geratu da libre, zigorra osorik beteta 13 urte eta bi hilabete kartzelan egon ondoren. Gurean gaur albiste gehiago ere baditugu eta hoiek aurreratuko dizkizuegu segidan titularretan. Etaren desmobilizazioa bakea eraikitzeko estrategia zabalagoan kokatu nahi du foro sozialak eta asteazkenerako DTR estandarrari buruzko jardunaldia antolatu dute Donostian. Armagabetzea, desmobilizazioa eta gizarteratzea barne hartzen dituzte DDR siglek eta jardunaldian aurkezpenean foro sozial iraunkorreko bozeramaile Agus Hernanek esan du etaren desmobilizazioa fase erabakitzailean sartu dela, baita etak bere desagerpena urrengo asteotan iragarriko duela ere. Asteburuan Baionan jarritako Koldobika jauregiren arbolaren egia eskulturak eragin duen polemikaz berriz, Hernanek esan du beharrezkoa dela kontsentsu politikoa. Sektore batzuk, batez ere kasu honetan elkarteen biktimak sentitzea hori rediktimizazio bat bezala, ez? Eta bai gu gustatuko litzaiguke eraikitzen ari garen karril zentral horretan holako iniziatibak kontsentsualagoak izatea etorkizunean, ez? Asteazkeneko jardunaldian Filipinetako, Kongoko Errepublikako, Kolombiako eta Ipar Irlandako kasuak aztertuko dituzte herrialde horietatik etorritako zenbait adituren laguntzaz. Foroaren ustez, DDR etapa bakea eraikitzeko estrategia zabalago batean kokatu behar da eta egonkortasuna lortzeko eta bakea eraikitzeko ezinbestekoak diren osagaietako bat da. Etaren armagabetze egunetik urtea bete da igandean eta foro sozialekoek nabarmendu dute agian munduan lehen aldiz gizarte zibila izan zela armagabetzearen protagonista, bakegilek egindako bidea aitortu dute eta egiaztatu dute egoera berriak albidetu duela presoen egoeraren inguruan adostasun politiko eta sindikal berriak lortzea ere. Altsasuko gazteen epaiketarako astebete baino ez da geratzen eta urte terdi honetan ugariak izan dira justizia eskatzeko antolatu dituzten mobilizazioak Euskal Herri osoan. Larunbat honetan, hain justu, izango da epaiketa aurretik egingo den azkeneko mobilizazio handia Iruinean. Isabel Pozuetak, espetxean jarraitzen duen Adur Ramirez Lealdaren amak, salatu egin du defentsak aurkeztutako froga eta lekuko gehienak atzera bota izana eta babesik gabe daudela, adierazi du. Funtzioa ez da ikusten inundik. Gero, planteatzen diren testiguak, lekukoak eta frogak ia gehienak atzera bota dituzte. Babesgabetasun egoera batean gaude eta gainera epailea dago lotuta Guardia Zibilaren orduan zer esan, esperantza ez dugu inoiz galduko, borrokatu behar dugula noski baietz. Eta horregatik eskatzen dugu apirilaren 14an han elkartu behar garela denok. Nafarroako parlamentuak Nafar jendarteari dei egin dio larun batean Altsasuko gaztei elkartasuna adierazteko deitutako manifestazioan parte har dezan. Zehazki Nafarroako parlamentuko eledunen batzarrak adierazpen instituzional bat onetsi du eta bertan babes adierazi dio Altsasu gurasoak senide elkartea deitutako manifestazioari. Geroa bai EH Bildu, Podemos aldugu eta Izquierda Ezkerrak aurkeztu dute adierazpen instituzional hori. EH Bilduko parlamentari Adolfo Araizen ustez, Altsasun gertatu zena ez eta terrorismoa berresteko aukera izango da larun bateko mobilizazioan. Politikoki bere balore handia izan den du segurazki, eta gai honetan beti darik esan duguna. Alde batetik kartzelan dauden hiru Altsasuar horiek kalean egon beharko zirela hasi-hasiatik, ez zirela sartu behar kartzelan. Bigarrenik ikusi dugu erabateko desproporzioa egon dela hasi-hasiatik hartu diren erabaki guztiekin.
Altsasuan gertatu zena ez zela terrorismoa. Hain zuzen ere, manifestazio hau, lan bat horretan burutuko den manifestazioa, lema izango duen edo gaia edo zergatia izanen da izan esateko Altsasukoa ez zela terrorismoa. Eta hemen ikusi gartu dugu, zenolako interpretazio zabala nola lotu, luzatu den terrorismoaren kontzeptua, eta guk uste dugu, ba, kasu horretan hori gezurra dela eta muntaia besterik ez dagoela horrelako delitua leporatzen. Gaur bete dira 6 urte Inigo Cabacas asiltzela, ertzaintzak jaurtitako gomazko pilota baten kolpeaz. Urrian egingo den epaiketara begira, aitorpena eta justizia eskatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan gaztea zauritu zuten tokian. Poliziek herritar bat hil izana zigorgabe geratzea onarraldezakeen gizarteak galdetu dute beste Cabacasen gurasoek. Ostiral arratsaldean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako auzitegi nagusiaren aurrean, elkarretaratzea egin zuten bestalde Inigo Gogoan herri ekimenekoek eta gomazko pilota jaurtitako zituzten eraikinaren kontra. Hain justu, gomazko piloten erabilera debeka dezatela eskatu eta impunitatea amaida dela exigitzeko. Inigo Gogoan herri ekimenetik jarri nahi izan dugu fokoa justizia jauregian, urrian audientzia provintzialean epaituko delako Inigoren kasua. Iruditu zaigu egokia zela, ba, Inigo akatu zuen gomazko balen ofrenda bat egitea, gomazko balen debekua, oraindik egun ez daudela debekatuta. Gogoratuko dugu impunitatearekin amaitzea nahi dugula eta hori dela beneta berrez aldarrikatzen ari garena, eta nola ez gogoratuko dugu, ba, Inigorentzat justizia exigitzen dugula urrian burutuko den epaiketan. Bretainako Notre Dame de Lan herrian ekologistek okupatutako babestu beharreko gunea ustera sartu dira 2500 polizia goizaldean. Ekologistek salatu dutenez, Frantziako polizia bortizki oldartu zaie eta negargasa erabili du haien aurka. Istiluak izan dira ekintzaileen eta polizien artean, erresistentzia mugimenduen erreferentzia bihurtu da ZAD izenez ezagun egindako gune autogestionatua Europan eta ura ere itxeko zuela iragarria zuen Frantziako gobernuak eta bart gauean sartzeko agindu dio polizia. Poliziari. Tentsio handiko uneak izan dira, poliziaren eta manifestarien artean. Eusko Jaurlaritza prest agertu da Tubos Reunidos konpainiak Euskal Autonomia Erkidegoan dituen lantegien bideragarritasunean laguntzeko eta bitartekari lanak egiteko. Joan den astean, 147 langile kaleratzeko lan erregulazioko espedientea aurkeztu zion Produktos Tubulares konpainiak enpresa batzordeari. Trapagarango lantegiak 420 langile ditu eta gainera 125eko soldata murrizketa urtean 1680 lanordutik 1700 lanordura igarotzea eta lantegiko altzairutegia ustea planteatu zuen zuzendaritzak. Langileek argi utzi dute ez daudela itxiera onartzeko prest. Principal está el cierre de la acería, que no estamos dispuestos a permitir que se cierre. Ba, Bilbon egindako prentzaurrekoan, Arantza Tapia Lakuako ekonomiaren garapen eta azpiegitura sailburuak ziurtatu du, Tubos Reunidosek, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dituen lantegiak bideragarriak direla, beti ere plan bat baldin badago, plan hori egon badagoela, eta aplikatzen hasia dela esan du, baina zehaztu du ez dela nahikoa eta neurri osagarriak beharko direla. Zendaritza taldeak bai, langileek bai, baina akziodunek eta jabeek noski asko daukate esateko eta erantzunkizun handia dute zentzu horretan. Azpeitiko plaza goraino bete da asteburuan Ainhoa Intxaurrandieta eta Iñaki Errazkin Gipuzkoako hondakinen kudeaketa partzuergoko agintari hoiei babesa adierazteko. Hain justu ostegun honetan, apirilaren 12an, Espainiako kontu auzitegian epaituko dituzte biak Gipuzkoako Foru Aldundiak aurreko legealdian Zubietako errauste planta egiteko kontratuak eten zituelako. Intxaurrandieta GHKako presidentea zen orduan eta Errazkin ingurumen diputatua eta GHKako administrazio kontseiluko kidea. Instituzioaren izenean akordioa egin zuten erraustegia egin behar zuten enpresekin eta kalte ordain baten truke proiektua bertan bera uztea adostu zuten. Orain, EAJ-aren eta PSE-ren esku dagoen Foru Gobernuak berriz abiatu du egitasmoa eta auzitara jo du Intxaurrandietaren eta Errazkinen aurka. Etenaldiaren kostuak euren poltsikotik ordainarazi nahi dizkie, denera 40 milioi euro baino gehiago liratekenak. Errazkinen hitzetan, elite politikoen aurka egiteagatik auzipetu dituzte eta bada garaia osasun demokratikoa berreskuratzeko. Lutzatu berdea.
ez eduken marra gorri horien gainditu, eta guk ere marra gorri berri batzu jartzeko esateko erabaki demokratikoen betetzeko diela, herritarrek aukeratutako proiektuek betetzeko diela, eta zentzu hortan herri honek osasun demokratiko handiago behar duela, eta hori dela benetan herri honen eraikuntzan aurrerapauso importante izango zena. Roger Torrent, Kataluniako Parlamentuko presidenteak ostiral goizeko 10:00 deitu du Jordi Sánchez Junts per Katalunyako diputatuaren hautagaitza eztabaidatzeko saioa. Torrentek Espainiako Auzitegi Gorenari galdegin dio har dezala aintzat Nazio Batuen erakundeak Espainiari egindako eskaera eta har ditzala neurriak Sánchezek eztabaidan parte hartu alizateko. Izan ere Nazio Batuen erakundeak Espainiari eskatua dio har ditzala Sánchezen eskubide politikoa bermatzeko beharrezko neurriak Sánchezek Nazio Batuen erakundean aurkeztu zuen salaketa aztertu eta haren gainean ebatzi artean. Torrenteko hartarazi du Pablo Llarena Espainiako Auzitegi Goreneko epaileak Sánchezi parlamentuko saioan parte hartzeko aukera eragotziko balio, auzitegiaren historiako orrialderik beltzena idatziko lukeela. Sánchezek Junts per Katalunyaren eta RSren babesa du, ziurtatuta oraingoz, ez ordea Cupekoena, Cupek Carles Puigdemonen hautagaitza babestuko lukeela nabarmendu baitu behin eta berriz. Junts per Katalunyako diputatu Elsa Artadiren arabera, Puigdemon da beren presidente gaia eta Sánchez behin-behineko hautagaia izango litzateke. Ha de fixar una data quan ell cregui que és el moment oportú, però per tot el camí aquest que hem de fer, i en qualsevol cas, per si tot va com hauria d'anar i en Jordi Sánchez ha de superar el ple d'investidura, necessitem una data i necessitem que hi hagi ple. Totes les accions que nosaltres fem van en la direcció de fer una investidura de Carles Puigdemont, del president Puigdemont. Ell és el líder de la nostra formació i és evident que el nostre objectiu és investir-lo. Hem de veure si el mateix recorregut que hem fet amb Jordi Sánchez, que ell sempre i des del primer moment ha dit que ell és un, si aconseguim investir-lo, és un president provisional fins que puguem investir el president Puigdemont, hem de veure si el mateix recorregut que hem fet amb ell també es pot fer amb el president Puigdemont. Junts per Katalunya eta RSren botuek gehiengo nahikoa osa dezakete Sánchez presidente izendatzeko beti ere Cupek iragarri bezala abstentzioaren alde egiten badu. Bi alderdi independentista nagusiek beharrezkoak dituzte baina Puigdemonen eta Toni Comín RS-ko diputatu erbesteratuaren botoak. Puigdemonek boto delegatu bidez bozkatu zuen joan den asteko osoko bilkuran eta Espainiako justiziak ez du orain gozartu baimen horren kontrako neurririk. Cominek ere era horretara bozkatzeko modua izatea eskatuko du aste honetan RS-ko bozeramaile Marta Viraltak adierazi duenez. Alemaniak zalantzan jarri du diru publikoaren erabilera bidegabearen delitua Carles Puigdemont estraditatzeari dagokionez. Selzwijk Holsteingo lurralde auzitegiaren ebazpenaren arabera, Espainiako Auzitegi Gorenak Puigdemonti egotzitako delitu hori ez dago guztiz justifikatuta Pablo Llarena epaileak helarazitako euroaginduan. Alemania iparraldeko auzitegiak Kataluniako presidente ohia aske utzi zuen joan den ostegunean eta prozesu subiranistaren adira matxinada egon denik ukatu zuen. Hortaz, orduz geroztik behin-behinean aske dago Puigdemont, Neumunsterreko kartzelan 12 egun igaro eta gero, diru publikoaren erabilera bidegabeare leporatzen dio Llarena epaileak Puigdemonti, baina auzitegiak erabaki bat hartu horretik, auziari buruzko informazio gehiago helarazteko eskatu dio. Bien bitartean Mariano Rajoy Espainiako gobernuko presidenteak defendatu egin du Kataluniako auziaz Madrilek egindako kudeaketa eta Alderdi Popularrak asteburuan egin duen konbentzioan esan du Puigdemont Generalitateko presidente ez bada kudeaketa horri esker izan dela. Horrez gain presidente gai bideragarri bat eskatu die katalanei eta baieztatu du Espainiak batuta jarraituko duela. Cuando actuamos para frenar la investidura ilegal del señor Puigdemont y gracias a ello un procesado por la justicia no preside hoy la Generalitat de Cataluña. Por la actuación del gobierno. Quisieron romper la unidad de España y no lo han conseguido. Quisieron declarar una república y han fracasado. Más pronto que tarde, todo lo que estamos viviendo será un recuerdo. Un mal recuerdo en la historia centenaria de un gran país que es el nuestro. Ba, Kataluniako eta Espainiako estatuko gehi musikarik baino gehiagok, Baltonik, Pablo Hasél eta La Insurgenciaren kantuen hitz zigortuak abestu dituzte adierazpen askatasunaren aldeko kantu autoinkulpatorio batean. Borboiak lapur batzuk dira, bideoklipa Bartzelonako model espetxean grabatu dute eta astelenean egin dute publiko. Helburua honakoa,
Baltonik, Hasel eta La Insurgencia taldeen lirika zigortuak era kolektibo eta solidario batean abestu, ardura penalak onartu eta makinaria judizialari erronka botatzea. La fachada y la corona del Borbón, avergüéncense por dar cabida a leyes falsedad y fulminar con el castigo del encierro a la vez. Si en plata suba y perquè creïm que un canvi és possible. Nos voldrien tenir a tirar tots en fila. Resistir com resisteix un nin als carrers de Síria. Insomni quan sa realitat abasiga. Nafarroko auzitegia bi urteko eta bi urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri die hiru gazteri 2014ko maiatzean erronkarin Espainiako Hispania Berde taldearen bilkura baten kontrako protestan parte hartzeagatik. Egun horretan erronkariko eta Ibarreko beste herri batzuetako 200 herritar inguru Zaragozatik iritsitako talde horren kontzentrazioa salatzeko bildu ziren erronkarin hartzemeak sartzeko bilkura batzen ustez, baina erronkariko gazte asamladak salatu zuen MSR mugimendu fasistaren adarba dela talde hori eta Pirinioetako hartzaren inguruko gatazka bere egitera etorri zirela. Jaka original baten bidez Gipuzkoako neskamutilek gozatzeko eta gozatzen uzteko eskatuko diote armailari eskola kiroletako partiduen hasieran. Ez dizuet ukatuko azken boladanetan entzun eta ikusi ahal izan ditugun zenbait gertaerak asko kezkatzen gaitula eta ez duela ezertarako balio izango kirolaren inguruan aurrera eramaten ditugun egitasmo edo ekimen guztiak baloreak sustatzeko. Gero armailetan kirolaren inguruan agresibitatea edo violentzia daukagun bitartean. Ikusten dut Gipuzkoak gaur bidaltzen duen mezua oso mezu argia dela, alegia ez dugula nahi inundik ere kirola agresibitatea edo violentzia sustatzeko balio izatea. Eta horren aurrean posez, alaitasunez eta modu positiboan mezu bat bidali nahi dugu armailetara. Gipuzkoako eliteko kirolariak eta aurrak jaka hori dantzatzen agertzen diren bideo bat prestatu dute eta alik eta gehien zabaldu nahi dute datozen hilabeteetan. Irainetik aurrera den-denek ikasia izan dezaten eta ohiko errituala izan dadin partiduen aurretik bi taldeek elkarrekin dantzatzea indarkeriaren kontrako mezu argia bidaliz. Momentu honetan hasi gara dagoeneko eskualdeetan zabaldu dugu honen berri, baita ere aprobatu genuenean, onestu genuenean, orden forala ere, bueno, aipatu genuen horrelako zerbait zetorrela, eta horren hasten da ba, formakuntza prozesu hori, ekainari begira nahi dugu dagoeneko eskola multzo kopuru batek hau barneratu edukitzea eta martxan jartzea, baita ere horrek beste batzuk ere erakarri dituelako, eta dagoeneko irailetik aurrera ba, guztiz barneratu izatea, eta eskola kirola ez ulertzea jakari gabe eta jaka eskola kirolari gabe.